Aste hontako Tolosaldeko atariako protagonista nagusia Edurne Pasaban mendigoizalea izangoa. Kasu hontan ez da 8.000ko bat hilotzea jun, Nepalen dago, baina proiektu berri batekin. 7.000 metroko Saipal mendia igotzen saiatukoa Nepaleko 4 neska gaztekin. Eta proiektu honen helburu nagusia izangoa duten egoera ezagutarazi eta bertakoen kontzientzian eragitea. Eta kiroletik kulturara salto egin da, beste hitzea aurkizu kazetariak Tolosako abes batzak ekarriko dizkigu. Kasu hontan 50. urteurrena dela eta aldaketa batzuk baditu lehiaketak eta horien berri emateaz gain, Aitor Imaz KUP taldeko kidea elkarrizketatu du, besteak beste lehiaketan bertan parte hartuko dulako taldeak eta abes batzei lotutako pertsona delako. Eduki nagusiez gain, kasu honetan, astekari honekin emango diogu hasiera erakutsiz ikasi ikastetxeekin dugun elkarlaneko proiektuari eta Tolosaldea Lanbide Heziketa Institutuko ikasleek osatuko dute lehen horri hau. Galtzaundi Euskara taldearen hitzez hitz txokoak ere bere tartea izango du eta kasu honetan Ramon Olasagastik osatu digu iritzia. Eta iritzi emaile lanetan aurpegi berri bi izango ditugu, besteak beste, Izarne Olano eta Malen Oiartzabal, eta hauekin batera Iñaki Azaldegik idatzi du, eta aste honetako bertsoa Beñat Salvadorredik bota digu.